baina nengarde oraindik, baina nengarde. Kaleak ez du dira, gezurezko planoa egin dituzte. Gantzurik eziak, beteatzeko galdera, errepikatzen dira, kaleak. Zinen, baina ez zaude oraindik.
asko zuei eta kanpoan sartu ezinik geratu direnentzat txalo bat. Repertorioa oso motxan genuen eta azken orduan kanta berri batzuk egin behar izan ditugu. Ia gustuko duzuen hauxe, Zaurien Bulebarrean. Break, munero horiek ez dira disparatu gabe izik eta hemen atzean dagoen txiki bateria handiak egindakoak. Txalo bat! Aguizaren versión. If you want, you can have it, but you gotta be doing it, you gotta grab it. 'Cause everybody wants some love, shouldn't try to stop someone, oh baby. Don't let nothing break your smile, but I can feel I can't get enough. If you
Duela 10 urte atera genuen EP bat, 5 kantuz osatzen zen disko txiki hori eta horre batzen zer garagultzeneko abesti bat eta gauzak oso azkar hazten ditugu, baina
Duela 10 urte ez genuen krisiaz hitz egiten, etzan gure solasaldietan krisi finantziero edo krisi ekonomikoa aipatzen, ez? Ustezko gizartean bizi ginen eta ustez dena oso zoriontsua zen eta bizitza osorako zorpetzen ginen Kutxabankekin eta gainera irripar batekin. Eta gero 10 urte eta gero konturatu gara gauzak ez zirela hain eder eta ustez baina euskorragoa zela sistema. Bueno, 10 urte eta gero berriz abestuko dugut uste dut kantuak baduela zentzua 10 urte eta gero ere. Hori! Duela 10 urtetik gora ere gauzak aldatu dira orain zein gogo nuke WhatsApp gabe, Facebook gabe, Twitter gabe, Instagram gabe, Juego de Tronos gabe. Egin nahi genuen horri buruzko kanta bat, ez? Nola aldatu duten bizitza sare sozialek eta internet eta ez digu denbora eman kantua egiteko. Eta ordu beste gauza okerrako bat egin dugu da kantu klasiko bat hartu dugu eta letra kanbiatu diogu, letra aldatu diogu. Zerkit, ia gustuko duzuen.
Don't know much about polygamy. Don't know much lomography. Don't know much about Facebook. Don't know much about the selfie I took. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about iPhone 6. Don't know much about WhatsApp or Skype. Don't know much about Instagram. Don't know much about Game of Thrones. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this could be. I don't time to be honest to them. I try to be from everybody and understood it better. I can wait your love for me. Don't know much about next story. Don't know much biology. Don't know much about the science book. Don't know much about the fact I took. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this could be. What's up? But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this could be. What a wonderful world this could be. What a wonderful world this could be. Harik eta Eusno Borren ondotik kantu berri bat joko dugu. Hendik ere izen bururik ez duena. Halako emergentziazko kantu bat egitea kondenatuta edo gehatu ginen ze bira hau oso barroa eta oso halako peroaldi baten afari bat egin genuen eta afaritik urteginen 6-7 kontzertu lotuta egia. Zergatik ez, kantu bat grabatu zergatik ez bi. Eta horrelako gauzak ez. Eta gauza da, bira hasi behar ginean. Izutzen hasi ginen azteko, jendeak sarrak eta erosi hasi zalako. Eta hostia, hasi giren, dibartigarri izan behar zena, hasi izan olako ardura moduko bat izan. Eta hasinan kantua kontatzen da, aurreko bertekoa post. Hori bi berri, zazpi. Taula ez. Eta bar, beti zuzen da, eta bar txiki hori ez. Batzu da, eta bar hori da, ez dakizulako ja, ez dakizulako gehiago. Bat gehiago edo bi gehiago ez. Eta bar hori oso laburra ez eta azkeneko aste hortan Manole kantu bat egin zuen, da nik beste bat idatzi nuen. Eta hauxe. Orduan kantuek letra izan aurretik ez izen bat okititzu dute. Hori ez identifikatzeko eta hauxe zen Radio Maria izeneko. Zuei ere gertatu zaizue badakit. Kotxean jugun irratia entzuten. Tuneletik irten da, dial osoa buelta batean da. Maria, bakarrik etzen da, de puta madre.
Radio Maria. Álvaro, buen día.
Amaikasunaz eta Biotzaz ditzen dugu Txineleta eri bat Sartu zaigu Gaur ez zaitut ikusi Ez dira zure ditu Eta orduak
igual, batek errepikatu du, ez? Bira txiki hortan, ez dakite Bilbon edo Donostin edo izan zen norbait, ez? Zer lista oso antzekoa da, eta... Bueno, kantu hau berria da, baina letra oso zarra. Pasaren mendekoa, pasaren milurtekoa, 1922koa da. Bertso zar batzu dira. Ulertu nuen, nire apuntetan bintzat anonimoak zirela ulertu nuen. Eta gerora hartu gara bazet. Bazutela egilea eta izena bizenak. 1922ko bertsolari hura, Antxo beharra zen, gero amerikanoa izan, horra joan eta Uxiko parajebietan idatzitako bertsoak dira, eta egilearen izena da Simon Gandarias, beraz baina utzizu nolako notatxo bat esanez, mesedez, ikustea potortatzen zegoela, jendeak erabiltzen zitulako bere bertsoak, bere izena aipatu gabe eta hori. Zinariz, eskatuzun, gutxienez bere izena aipatzea eta guk agaxengo dugu. Simon Gandarias, txaloa. Bertsoak oso berezia dira, euskera eta engelera eta azten dute. Azten euskaltzen diek orduan. 1922an. Eta goizena ezan iritxe. Kantu honekin beste batetik oztopo hori izan genuen ez. Errila bat zeukala eta bar. Beste bigarren traba bat aurkitu genuen bidean eta bizo zen gu oso originalak gilera uste genuela kantu hau berreskuratzekoan, baina oskorrik. Txalo bat oskorritzako. Oskorrik, 1922. Bazera, duela 20 urte, kantu bat egin zuela bertso hauek erabilita ez. Landa lan izeneko disko batean. Bueno. Sin más, nuestro gozo no es procesatzen. Kantu hau bukatu nahi genuen eta hauxe da ez. 8 bat. Secretario de Gobierno.
Urkullu ez dakit oso. Bueno, guretzat ore handia izan da zazpi emanaldi hauetan. Euskal Herriko musikaren historian mitiko, antologiko, Kristozeneko gizon handi honekin jotzea, Marino Goñi!
Desagertu egiten zara, ispiluaren aurrean margotzen zaren bakoitzean. Orduan zeu zara izpide, zeu zara laudorio, ez duzu parekorik. Amak ez daki nor zaren, ispiluaren aurrean. Margotzen zaren bakoitzean. Soilik begia ixterakoa, itzultzen zara zeugana. Beta zala erauztea. Disko txiki urain genuenetik, aurten beste bi disko grabatu, bi disko ez. Bai, bi kantu, atu ditugu. Dora mar urte hemen grabatu genuen, estudio txikian, edo zarrean ezakin nola ditu. Bakizu berenea barrutik aldako laberintu txiki bat dela, hortik. Igotzen zabengo estudio zarrera, eta horren estudio berria, hemen dago. Gauza batzuk aldatu dira,
Baina bere garaian Carlos Osinaga txapekin batu genuen, eta orain ere bai, eta txalo bat beretzako. Eta etxe honetan. Duela 10 urte Fargo pelikula geneukan. Eta gaur egun Fargo seria daukagu eta hori ere oso ona da. Hau da Bebiki.